eta kontraesan adirudin arren, azken finean teknologia berri inguruan horrela izateko eta nik ez dut teknologia berririk erabiko berbeingo dut. Ganera oso apropositzitu ez azken saioa, badut ospeaztakit irabazia edo, asko, luze eta azkar hitz egitekoa. Bakar orain justu atxenerria atorrela, bizko egiteko edo bagurrago, bale? Orduan, bueno, jasarak izan dagoen moduan, dagoenekoen nago eskolan, baina urte luzetan eskolan egon naiz, serian iralen irakasleen gabileta, eta bueno, handik anekdotatxoren bat edo adibideren bat edo jarriko dut ere. Kontua da, eskatu ostien, eskolan, teknologia berrien inguruan eta horrela, landutako zerbait esperientziaren bat ekarri, blogarena, kontak edo, eta bueno, azkenean komentatu eta erabaki edo adostu genuen, eskolako irrati digital ikustu dut ja, izen lagun hori agian soberan dagoela gaur egun dana, digitala eta analogikoaren jarri duzu daik, ez da, agian, salto inberdu horretara. Orduan, irratiaren inguruan justu hori ez da agertzen, plan, hango horria da eta, horren ganean iziteko, ez da? Bale, orduan, zergatik? Eskolako irratiaren bidez, azkenean, gaur egun garrantzi handia duten kontu bi uztartzen baititugulako, ez da? Eta horiek dira, ahoskotasuna alde batetik eta bestetik teknologia berria. Eta zergatik dira teknologia berria gaur egun garrantzitsua. Nik uste dut hemen azalpena soberan dagoela, ez da? Aspaldiko egia da, ez direla etorkizuna, oraina direla, baina ez bakarrik hezkuntzan edo gure eskoletan hori gure eguneroko bizitzan ere, ez da? Orduan, lehen komentatu zuen adibideari pizkat jarraiki eta hori analogikoa eta digitala eta botila analogikoa da eta amaitu egiten da partekatzean, baina besteat ez eta nik horri beste zer bat gehituko niok, eta hori da ondino askotan teknologia berriak erabiltzailez ditugula eta ez sortzailez edo ekoizlelez, ezta? Orduan, oso itutago eskoletan eta orokorrean nabil, baina batez be hori eskolako eskarmentutik eta esperientzatik eretuko nez, baina nik uste dut nahiko orokorra da, egiten duguna da, bilatu, Googleen dana omen dago, eta ikasleek ere nik uste dut gezur hori, ez dakit gezur hori ditu, edo mit hori badute buruan ere, dana dagoela Googleen, han jarri, topatu eta dana dagoela, ez da? Ordan erabiltzaileei lez, eskoletan ziur nago danok erabiltzen dugula, baina kontua da sortzailez, ez da? Materialak sortu gero partekatzeko, eta bar. Eta hori bakarrik, sarri askotan, gaur egun teknologia berriak, hau da, lehen zurean agertu ez da, bukoiek eta kontuak eta, batzutan sortzen ditugun zerak, ekoizpenak eta lanak eta, testu eta argazketara murrizten ditugu. Eta azken fina, da lehengo analogiko hori, baina gaur egun egin beharren eta inprimatu beharren paperian testua eta argazkia egiten duguna da, pantailan ikusi, baina azken finean testua eta irudia. Eta zer gertatzen da, teknologia berriak ematen digutela aukera, orain urte gitxi pentsaezina ziren kontu batzuk oso modu intuitibon eta errezean. Eta gainera gero emaitzak nahiko emaitzak profesionalak izango duke, eta lotxabarik, nahiko emaitza honak badibidez bideoak editatzeko, argazkiak eraldatzeko, maketazioa egiteko eta audiograbazioak egiteko, ezta? Nik hemen espala sartuko dut software libren alde, ezta? Nik etorragatik ere naiz bilatzen hor Mozilla eta bar, topatu ez eta, Audacity adibidez, kode irikikoa bada, hobe, baina sikiera software librea, Google, hau da, Chrome doakoa da, baina ez da librea, Google enpresarena da, batzutan ematen du librea dela, ordaintzen ez dugun guztia, eta ez, kasu honetan ez, hori alde batetik, bai. Orduan, garrantzia dute, eskolan eta gure bizitzan. Eta gainera ez bakarrik erabiltzailez, lehen ikusi dugu adibidean, sortzailez, ezta? Bildu, baina baita ere, sortu, ezta? Hori alde batetik, eta bigarrena, ahoskotasuna, zer esanik ez, batez be, gure eskualdean dauden ikasleen soslaia dota perfila begiratzen badugu, ezta? Nik uste dut, behar badamen, arrati aldeak endut, agian, Dime eta Arteia eta ez da baina bintzat, Arrigo, Basauri, Ugao eta denok badugu soslaia bereko ikasleak, ez da? Hau da, Euskaldun gai, ez Euskaldun, familia Euskalduntzako ezpadira eta, esan dezagun benetan, eta zintzo, holan, gure ikasleak ez dira Euskaldun oso. Behar bada, erabiliz, txepetxek bere momentuan erabiltzen zuen, ez dakiteak, zailkapen eta horrela. Eta zergatik dinot hori, gure errealitatea da, Ugao batean, ikasleriaren 170.000
eta behar esku zabal izanik, euskara da eskolako hizkuntza, ikasteko hizkuntza, eta hortik 4 horma horietatik kanpora ez dute euskaraz egiten. Ezertan bez, ez familian, ez eskolaz kanpokoan, ez herrian dauden euskaldunekin, eta guan baditugu, bai, ez haien asko, baina izan baditugu, ez da? Orduan, irratiak, ematen digu aukera, kontu horiek biak alde batetik teknologia, guk hasi irakasle lez, baina helburua da, gero horrenago ikusiko dugu, asterik baldin badugu eta, helburua da bere ikaslek eurek autonomoki teknologia hori da, bile grabatu, editatu eta bar, eta baita ere, ahozkotasuna. Zergatik, ahozkotasuna barra dela, hezkuntza behin arte izan dugun ahulgune bat. Eta hori ez guk esan da, adituek esan da, ez dakit lehenko astean, edo orain, egun edo berrian, aditu baten zera, elkarrizketa eta irakurrita, bera komentatzen zuen, nagusiok bere, ez bakarrik umiek, nagusiok ez dakigula jende aurrean hitz egiten. Eta zergatik ikasi egin ez dugulako, beste barik. Bai, eta hori irakatsi egin behar dela ikastetxetan. Batzutan ikusten dugu, pelikuletan, bera jartzen zuen adibide hori, ez da? Batez be, Amerikako estatu batuetako institutoetan kokatutako pelikuletan eta horrela eta, ez da? Eta debate taldeak, debate lehiaketak eta horako kontua, ez da? Eta benetan, azken finean, Greziatik datorren oratoria lantzeko moduetan. Eta hori ez da gure ikasleen arazo bakarrik. Hori bere, ikusten dugu, lehen komentatu dugu da, mi orain iralen dabil, eta zuetako batzuk egizarete zurenik iralen ikastaro bat edo beste egiten, eta ez bakarrik taldekoak ikasten dabizenak eta titulazio lortzeko dabizenak, ez da, herri taldean eta ere adibidez, hemen Bizkaian badago ahozkotasun izeneko arloa. Hor ere, eta horti pasatu zareten okagian jakingo duzu, zegatxa den batean publiko baten aurrean, eta azken finean publiko murriztu baten aurrean. Gure gelan dauden lankiden edo ikaskiden aurrean, edota bideokamera baten aurrean berba egitea. Segatxa den eta nausiak gara, zer eskatuko diegu ikasle eta. Irratia azken fina da modu bat, jende aurrean behar bada jende barik edo entzuleri barik zuzenean, baina jende aurrean hitz egiten hasteko modu bat. Zergatik, egingo duten grabazioa, badakite entzun egingo dela. Orduan, behar bada, eta ere horren modan dagoen entiferido egingo dugu, baina azken finean ahozkotasuna landu egiten dugu, ezta? Jende aurreko ahozkotasuna. Eta hori sarrera moduan pixka bat eta kokatzeko zergatik ikaten garrantzia eta ahozkotasunaren garrantzia eta berra zartuko garaia, eskolako irratian, ez dakit egitasmo, proiektu edo zelan deitu, beste barik. Orduan, lehenik eta behin, kokatuko dugu, ez dakit agian historiko kintu amite esaterren, ez da? Orain urte batzuk atzereta eta nik badakit emezorete batzuk Saratamoko eskolareta bazenuten irratia eta orduan garai hartan irratia parailua berzan, emisoria, antena, hau da, kosto ekonomiko desente bat zuen ekipamendua behar zen, alde batetik. Bestetik, edapena murritza zen. Azken finean ronbelean olako eskoletako irratiketan emititzen zuten eskola ingururako edo gehienez ausorako edo oso ditxitan etzen zen herri osora eta hirugarren kontua zen emititzen zen zuzenean eta uneziatz batean eta karo, zein ordutegitan? Eskola ordutegian eta eskola ordutegian zer gertatzen da normalean? Urasok eta adibidez familiak lanean gabiltzala. Bai. Orduan, zer gertatzen da gaur egun eskolako irratiarekin. Horregatik hasieran eskolako irrati digitala eta baina erabakitut digital hori kentzea, gaur egun nik uste dut besteaia nolabait epeskanpo dagoela, garaizkanpo ez dakit zelan ditu, ez da pixkat obsoleto. Azteko, ekipamendua, oso merkea. Oinarrizkoa, mikro bat bi eta ordenagailu bat grabatzeko. Karo, gauza pixkat desentetxo egiteko agian, beste zer bat, beste ekipamentu minimotxu bat beharko izateke. Baina, diru aldetik ez da kostu handia. Edapena. Gure osoa, gure herria, Euskal Herria, Europa, mundua. Interneten bidez entzun dugulako. Eta hirugarrena, ordutegia. Gaur egun gainera, irrati profesionalen eta komunikabide profesionalen jokabidea hori da, nahieran entzun dugu denak, ez da? EITB nahieran bestea, irratia gaur egun, sarri batzutan, pentsatu egiten duzu eta esaten duzu gure kaso, ez da? Nire kaso, batzutan, info zazpi, ostia, betitzen dute? Nik beti ordenagailu bidez entzuten dut, aldu danean eta nahi dudana. Gero hemen agertu da, podcast,
jaitzi dezaket, eta eraman nire MP3 irakurgailuan, telefonoan, eta entzun dezaket nahi dudan tokian, nahi dudan momentuan, eta nahi dudana. Bai, orduan, hori eskaintzen dugu ere irrati digital batek. Ja, ez da lehen bezala, ez behatzetatik amarretara martintzenetan, eta, bale, orduan, pizkat kokapena eginda edo, proiektua bera, edo egitasmo bera, pizkat azaldu. Eta edo zein egitasmo azaltzen dugunean beti, egitasmo horren helburuak azaldu badituko, ezta? Eta helburuak, hiru dira, nagusiki nik uste dut alde batetik komentatu dugu moduan IKT-ak ezagutu eta erabili, gero euskara gelatik kanpora ateratzea, esan dugu moduan, zeraren bidez, blogaren bidez eta edo webgunearen bidez, horrezkei eta, baina ez hori bakarrik, azken finean da, gelan egiten dugunaren leiho bat zabaltzea, familiei, herriari, eta da. Bai, eta azkeni, askotasunaren komentatu dugun askotasuna, landu eurek ikasle, bai, ikaslekin landu eta, baina baita, olako elkarregari egin bat herriko euskaldunekin. Gure esperientzia adibidez gokin duguna, gero kesuko dugu aian saio batzuk eta horrela eta denetan ikor daude, ezta? Baina batez beta gustatzen zitzaiena zen, herriko jende ekarri eta elkarrezketatu. Gure irratitik pasatu da herriko alkatea, jakina, emakundeko burua, kasualidades herrikoare, umeen futbol entrenatzaileak, ez dakit, orduan ikusten dute bere, herrian hainbat euskaldun dagoela. Gero bestalde batetik ere, emitizean, zabaldu egiten genuen, Facebook kontu bat zabaldu nuen, zehozer egiten genuenean, han ez gehitzeko, eta ez bakarik familiek, eta betiko ez ematen du, nire umetxuak grabatu da, eta nik entzun behar dut. Sortu zen ere, herriko euskaldun batzuek, euskaldun hemen berbara jarri beharko genuke euskaltzale batzuek, euskaldunak bakarrik ez euskaltzalek eta entzuten zuten, iritzi ematen zuten, eta barruan, agian minizare bat, baina nolabaiteko minizare bat sortu zen, bastakit euskararen inguruan, non eta uga bezalako herri batean, herri, ez dugu esango erdaldun batean, baina bintzat euskaldun batean ez da. Orduan, hori dira pizkat lortzeko helburua, jakipamendu komentatu pizkat ez da, nahi baduzue, orain urte batzuk, ez da lau 5 urte eta, orduan garai hartan Eusko Jaurlaritzak ateratzen zituen, hezkuntza sailak ateratzen zituen olako lanerako ez dakit zein zen izen ofiziala. Ikasketa lizentzia. Ikasketa lizentziak eta berak ere, ontzan. Orduan adibidez nik prestatu nituen, ideia zen eskolako blog bat zelan sortu. Horregun oso intuitibo eta oso horreza da. Orduan, karo, horrek bazuen ere, hori zen izena, baina deitura zuen eta da kalitatezko edukiez hornitu. Eta hor sartzen galen komentatuana, dana ez dala hartu, bada ere sortu, eta gero jakina partekatu orduan. Bere momentuan lan hori Creative Commons lizentziapean egin behar esan genuen, logikoena, danon eskura ipinteko, baina hemengo materialak ere, gero bakizue, ofizialki, eta lehen orain dira lehen ere, azpimarratzen du proiektuak eta lanak egiten diren eta egile eskubideak respetatu behar dira. Gero zer da beste kontu bat, batzutan gertatzen dira kontu kuriosoak, bideo bat igotzen duzu, eta gero bideo horri musika bat egitzen diozu, edo grabazio bat eta atzetik ipinten duzu musika bat eta gerta daiteke denetarik, ez da. Helburu ekonomikorik ez duenez normalean aurrera guztut jotzen, baina inoz gertatu zaigu, batean, YouTuberen mesua esan ez, musika honek egile eskubideak ditu, eta egileak esango du erabila duzu nahi duzu. Normalean ez da zagertatzen eta horrela zoaz ez da. Baina jakizu eta inoiz agian zuzenak hori gertatu zaigu, ez dut aipatuko Euskal Herriko zein talderekin, baina gertatu zaigu bere izena aipatzagatik bideo batean, ez da, prron eta mesedez horik egin. Bale? Orduan denetan, denetari gerta daiteke, ez da? Baina esan dut, hori, egile eskubideak, errespetatu dira, sortu ingo dugu, Creative Commons. Zer gertatzen da, barbara, musika joketa, musika sortzekunean, aukera handiagoa duzu eta beste batzuk behar handu. Baina, dena den, bat plataforma doako musika eskaintzen dutenak. Creative Commons lizentziapean, batez be helburu ekonomikorik ez duten, ekintzetarako, ekinbidetarako eta horrela ez da. Horren buru esateko, Euskal Herrian bere garaian musikerria disketxea, gaur egun Taupaka disketxea, euskarazko musikak eta nire ditugu, gero Jamendo plataforma eta hor baitugu hainbat kontu aukeratzeko, musika folk, ez dakit eta erabiltzeko gure grabazioetan, ez da?
Eta ari nintzen esaten, ze batzutan liatu egiten naiz. Orduan, ekipamendua, komentatu moduan, ekipamendua, honetaz gainatuko, eta hau guztia etorri da, hezkuntza sailean egindako ikasketa lizentziak, bale. Orduan hor, bilatzen baduzu hezkuntza sailen orrialdean, eskolari.0 atal horretan eta, bueno, hor agertuko da, edo agertuko dira, nik garai hartan egindako lanak, azken finazan, zelan eraldatu argazkiak, nik nahi dutan erortzeko, zelan sortu bideoak, zelan egin audio grabazioak eta. Orduan, Audacity dagokion tutorial horretan ataltxo bat erabiltzen da eskolako irratia. Eta, bueno, zen nolako ekipo eta azken finean, guk eskolan genituela ziren 3 mikro, nazteko maila, ordenagailu zahar bat, sarean ezken eukana eta zahar eta bakarrik Audacity bidez grabatu egiteko, eta gero netbook erabiltzen genuen nirea, musikarekin eta musika sartzeko, grabatzen genuen bitartean, musika igo, jeitsi, beste eta. Ezta? Hori, ordezkaleike, telefonarekin, edo zera, edo MP3 irakargoio batek, ordenagailurekin erosoago eta hori, bale? Eta gero, karo, entzuteko grabatzen dugu bitartean, hasieran, fletxo bi, ordenagailuako fletxoak, entzun eta, joan ginen, pizkat urtetik urtera, gauzak erosten, aldatzen eta azken egiten genuen danok, hitz egiten zutenek eta grabatzen zuena, kasko bidez entzun. Ordan segertatzen da, kasko irtera horretan, baldin bagoaz, ladroia gehitzen, soinu irtera, jeitsi egiten da. Orduan azkenean urteetan, edo zigenolako amplifikadore bat, ez da dizen teknikoa zein dan, kaskoen volumen igotzeko. Orduan, irtera zijoan ara, eta hortik, lau irtera, kaskoetarako. Badugu esperientzia behin, Endika del Rio izan leike, kasetari bat, mundu deportibo idazten dagoena, eta bari izan, eta ikasle izan dako batean osaga, eta besegatik osaga ekarri, elkarrizketa, eta ekarri genuen, eta ara sartzean, esan zuen, da, ekipo profesionala, benetako, irrati profesionalek, hau erabiltzen dute. Gela insonorizatuak, kristalak, kalidade hobeagoko mikroak eta kalidade hobeago kaskuak, baina azkenean planteamendu bera. Hori izan lehiken izer dakit, ordenagailu zara erabilita, ez dakit. Gainera gure eskolan, bai mikroak eta bai mailan, azteko maila, dira gero, patiorako erabiltzen dana, jaietan, bertsolariza saio batean, antzerken eta zan edut, azkenean kompatible dela beste funtzio batzuekin, ez da? Ez da diru askoko kontua eta montaleke. Gero non kokatu, gelan bertan, espazio propio batean, guk informatika gelako baztertxo batean genuen eta bai, gehiago nahi bauzua, edo beste batean. Eskolako proiektu lez, nik uste dut, eskolako proiektu lez, hau, zertu behar dala, hartu behar dala, eta zergatik inoeta, gure eskolan, hau pizka bat izan zen kasi, eta kakotxon artean ulertuta nire proiektua. Nik eraman horrean, nik eramaten nuen, ni egonen aizena ez lehen urtean, ebakuntza inostien belaunian eta urte erdian baja, etzen ez ere egin, aurten, emetik aurrera, iralen egongo naiz, nik ez da zer egubeta, eta pena da, ezta? Pena da, baloratzen baldin eta bada, kontu interesgarria da, ezta? Orduan, karo, zergatik dinot hori, azken finean, jarraitutasun bat emateko, garrantzia, endabizi garrantzia emateko, jarraitutasun bat emateko eta helburuak erdiesteko bidea hori dalako. Hau da, lehen komentatu dugu, gure ikasleen perfila ez dira euskaldun oso, ahoskotasuna landu behar dago, landu egiten batetik bestera. Lehendabizi, ohitu behar dira, tresna horiek erabiltzen, ohitu behar dira horretara, eta joan behar direz pizka bat ziurtasuna hartzen. Horregatik gero askotasun erabiltzen garen ikusiko dugu, 3 maila daudela edo zer landu eta nola joan lantzen, ezta? Orduan, batetik bestera hori amaitzen bada edo azken finean baldin badira gela horietatik pasatzen direnak eta horrek nolabait trabak, nolabait esaten edo oztopoak ipintzen ditu, planteatutako helburuetako bat, hau da, ahoskotasuna lantzarena lortzeko. Eta, orduan garrantzitsua da, hau ez izatea satelite bat, nolabait, gure programazioan txertatu. Eta zelan, nik kontatuko dut nire esperientzia, nik ikasketa gura nintzen, eta orduan ikastetxe mailako pizkat proiektua zen eta azte bakoitzean gela batek grabatzen zuen saioa. Nik aurretia zorekin elkartu, azaldu, zer, nola, eta orduan ikasgela bakoitzak hau hezkuntzatik hasita. Bazekien, otsailaren ez daki noiz grabatuko dugu, otsailaren hurrengoan, martxoan beste eta orduan, bazekiten, hori irakasleak erabakitzen zuen, aste bete lehenago, 2 aste lehenago, 2 egun lehenago, edo hilabete lehenago, noiz hasiko zen prestatzen, bere irratsaio, ezta? Eta grabatzen zuen.
ikasketa buruz itxita eta tutore lanetan hasita, bi modutan landu izan dut, tailer moduan, orduan, 5. eta 6. mailako ustean, normalean ni beti 3. zikloa ibili naiz eta holan, edo, gero tutorelez, nire taldearekin, horregatik diot, nik uste dut, interesgarria dela, txertatze, baina baita ere agian horri denboran luzapena, jarraitutasuna eta emotea azkenean mantentzeko, ezta? Eta beste ideia bat, sekula behar egin ez duguna, baina interesgarria izan lehikiena da, lehen komentatu duguna, talde bakoitzak, edo ziklo bakoitzak, edo maila bakoitzak, egin urtean zehar, baina gelako programazioari begira. Hau da, 2. mailakoak ari dira ipuinak lantzen. Eta hori lantzen dute, bastakit, azaro aldean. Orduan jakitea, hori eurek egiten dutenean, ipuina grabatu eta sareratuko dituzkela irrati bidez hori egitean. Eta 3. mailakoak bastakit eta resetak eta bestea. Eta 6. mailakoak elkarrizketak eta besteketa, eta behar badakaro hori da denboraz, joaten, guk hau lantzen dugu beste eta pizka joak horako egutegi bat edo antzeko bat egiten, zertzeko, ezta? Kokatzeko eta. Beraz, aukera ezberdina daude. Prozedura. Zelan grabatu, lehenik eta behin, irratzaio bat zer den, aztertu. Zuekin zen moduan jinkanarekin, ber zer da irratzaio bat, ze sartzen da irratzaio bat, irratietan, ze nolako programak entzute ditugu. Eta gero, zerrendatu zein dezakegun, ezta? Adibidez, guk erabiltzen dituenak eta baziren txisteak, asmakizunak, ikastetxeko albisteak, agenda, datuak, baina hor kontu zibilar da berritasunarekin. Karo, ez badugu zuzenen emititzen, ezin dugu esan, bihar joango dira, eta hori eskegi urrengo asteak. Orduan, hor jokatzen genuen agian, ze irtera egin duten, edo ze irtera egingo duten ara urrunago eta edo lako konta, baina ez oso berritasun hurbileko edo zera kontuak, ezta? Elkarrizketak, gonbidatuak gelara ekarri, edo gonbidatuen gana joan, normalean, jende etortzen da, komentatu moduan, kontaktu eginda, gutura bidali eta telefon eta denetarik izan dugu. Alkatea, kazetari profesional bat edo eta emakundeko burua, edo herriko ez dakin hor, umen internazaiak, bertso eskolak ematen dituen bertsolarieta, eta badugu, kasu kurioso bat, behin horrezko bat egon zan, Koikili laguna zana, Koikili atletikoko jokalarioia, eta ibili ginen bere bitartez, Koikili ekarreta, eta azkenan ezken lortu. Baina bai, elkarrizketa, ikasle galdera prestatu, enez goratzen grabatu edo ez edo paperez edo, eta bere laguna grabatzaia eroan, bera grabatu, eta gero, grabatzaiaren kalidadea, eta irrati estudioan edo, ez da gindola ditu, hor, grabatzean lortzen den kalitatea ez da bera. Orduan egin nuenak gero izan zen ikaslek galderak grabatu, eta gero, galdera, erantzuna, ez da, eta ematen du irratian entzuten dugunean telefono bidezko elkarrizketa bat, kasetareri izan urreltzen zaio eta gero, ez da, baina pizkat eta, kuriosoa. Baina, normalean jendea etorten da, ez da, gero erreportaiak gelan landutako ikasgaien inguruan, kontuen inguruan, edo apartekoak adibidez, nik ebera adibide moduan eta, jaztugu ikusiko, barago, adibidez, 1983ko Uriolako Liugoliak zirela eta, ugaun gertatutakoa, eta horrela, eta ikerketa lanak, eta ideia zen ere, batzutan, gelatik kanpoko, olako lanak edo ikerketa lanak, edo ez dakit prestatu, aurretia ezakinean, testuan prestatu, hau eta beste, edo bestela, besteren bat, Sumendin inguruan, edo hemen jarreta zegoen adibide bat, zer inguruan zen, atmosferan inguruan, gelan landutako kontua, ezta? Eurek interesgarri ditzi, horren ganean prestatu eta bar. Ipuinak eta irrati nobelak, batez be ipuinak eta pentsatu beti entzuleak, edo non izango dela, baina batez be haurreskuntzako ikaslei begira horrela, edo eta bertsoak, bertsolaritza saioan egiten dituztenak, kanta, hori musika saioan egiten dituztenak, eta beraz hainbat kontu egin leik, ez da? Gero irratzaioak prestatu, normalan nik beti egiten duen binaka, irunaka, denok parte hartzeko esteratzean, badakigu taldea handiagoa denen batzutan batzuek asko, eta beste batzuek ezer bitxi egiten dute edo hitz egin eta gero grabatu eta gero sareratu. Orduan grabazioa. Grabazioa bi modutan egin leke. Hau da, zatika eta gero dana lotu, azken finean, 3, 5, 6 minutuko lau 6 kontu eta gero lotu 20 minutuko ordu erdiko saio bat, edo zuzenian. Esperientzia dino,
nire esperientzia bintzat, ez da, hori dala zatikaslea. Komentatu guna, praktikarzeko dana eta orduan hor zatikak, inkluso batzutan berriro bazi, ez dakit, hori da, hasiera. Beti, helburu baldin eta badugu, honen alitzatekela momentu batean saio guztia antolatuta izan, eta jarraian joan, musika pizkat ipini batzuk aldatzeko, eta, baina orduan, horrela, ez da. Eta grabazio moduare, hasieran nik grabatzen nien, ni teknikari lanean, haiek azalduta, beti, zer den audaziki, nola grabatzen den, kontuak eta haiek aurkezle, elkarrezketatzaile eta bat. Gero, bigarren pausua da, haiek grabatzen be, editatzen, baina nolabait esaterren irakaslearen begirapean, edo, eta hirugarren nahi alizateke eura autonomoan grabatu, egin, zera, editatu. Nire esperientzia da, kaso horretan, hirugarren urratz horretara helduta, nahiko katxondeokote zela batzutan, eta horrela, eta bueno, 5 minutuko kontu bat grabatzeko batzutan bat dezuten kasi zailo zoa. Baina berra da ere, ohitura falta, jarraitutasun hori ipatu dutan, ez da? Gerbara zan, horren egiten dugun urte honetan, goio gaz batenez, hau egiten dugu eta ez da, dela ikastetxe osoan, edo dela ziklo batean, baina jarraitutasun bat eman horri eta horrek ere ohitura hartzeko. Ematen hau zezu, hiru esango dugu, ez da? Ja dana jizten ari dinet horrela. Editatzearen eta komentatu dugu, hori, hau da zikibidez, eta hor, editatzea da, zatiak lotu, zatiak kendu, izan lehik ere efektuak sartu gukadiz, efektuak gugio grabatzen genituen ere, hasieran grabatutako efektuak erabiltzen genituen, da etxiste bat kontatu, eta grabatutako barreak. Baina gero, guk ere grabatzen genituen efektuak, birra bipini, bat, biru, kaloka eta da zer hartzen genuen, ez da egiten zu gugule daztik eta dibes, momentu batean, txiste bat bota eta txaloak eta haupa, oso, eta txistetan eta dinot, efektuak guk ere grabatzen genituen, ez da? Musika, guk esan dugu moduan, musika batera, eszenografia pixka profesionalena, sartze zara, musika jeitsi, hitz egiten dute, baina osterantzean ekipo gitxiagoa dugu, edo ez da, baina dugu, gero, editatze fase horretan musika behitu, ez da? Eta azkenik zageratu, guk egiten genuena zan, hori, zatika grabatu, lotu eta gero jarri. Normalean bera bakarrik jartzen genuen, honetan ez da horrela gertzen, hori bajarena eta kontuak eta, baina horreko batzuetan eta egiten nuena zan, berri bat zegoenean hori jarri, entzuteko eta horrela, orain uste dut zinkopa biltzaia dagoela, baina inbox edo, hasiera batean abiltzen duen beste bat, baina bueno, desagertu zen, zori gertatzen da hori doako kontuekin, hor daude bitartean. Gero desagertu egiten dira eta horrela ez da, eta gero olako zera, zerrenda bat dinotu lan, baina para joan ja joateko danak biltzen, ez da? Azkenean, zera dataren arabera, kronologikoki joateko biltzen, eta beti begia sortu nuen ere, adiez Facebook kontu bat, baina bakarrik hori, pizka zabaltzeko, horrela, zeo zer berri, egingo dugu, baita feedback hori lortzeko, iritzi batzu, oso ondo, ez da, aholkuren bat, edo iradokizunen bat ere tarteka eta beste, ez da? Eta, horraino pizkatetan komentatu guna berez irratia dela. Ahoskotasuna. Klaro, zer lantzen dugu edo nola lantzen dugu ahoskotasuna. Komentatu dut, agian hori tokian tokiko ezaugarria biratu behar edo ikasleen ezaugarriak, nik ezagutzen ditu zein diren nire edo gure ikasleen ezaugarriak eta zein behar dugun, ez da? Ahoskotasuna, 3 fasetan, edo 3 nolabait esaterren, 3 mailetan progresioaren arabera edo lantzen genituen. Lehena da, lantzen dugu ahozgurako irakurketa. Gitzi ez dana, irakurketa hori, ahozgura egiteaz gain, esanguratxo izan behar du. Intonazioa zain eta zarri askotan komentatu guna txisten kontuetan, ipuinen kontuetan eta ere irakurketa dramatizatua. Bai, gero, bigarren maila, hizkera formala ditu alduguna, eta zer da hori, bazken finean, testu bat eskuan dutela, gidoi bat eskuan dutela, azkenean, hori erabili, ez da? Eta 3. Eta berbada jarraitasun edo jarraitutasun eza horren ondorioz, edo ez dakit edo nik nuelako lortu. Beste barik, horretara enintzen heldu eta hori da hizkera ez formala, hau da bapatekotasunean, ez da?
Komentatu dana denaren, pentsa, ez dala erreza, ez da guretzako ere, eta hori argitu ikusten dugu, profesionalengan, batzutan entzuten diogu, kasetari bati, aurkezle bati, edo eta politiko bati hau da, berba eginez lan egiten duten pertsonei, eta esaten dugu, zehondit zeiten duen honek, eta zergatik esaten dugu zehondit zeiten duen honek, beste honek ez duela korrendu egiten. Bai, eta zer esanik ez ja, elkarrizketatuak izaten direnak. Batzuek izan duzu, ze gozada da nolako pertsona bat intzutea. Eta beste batzu, eta bueno, zuk egin gara, bai, eta orduan zer batzutan, eta hori nagusiok, zer eskatuko diogun behin ez da. Eta orduan, hirugarren fasean izateke ja, adibidez eurek ere, elkarrizketatu, txisteak eta era espontanioan bapatekuan eta azaltze eta ez bakarrik testuari jarraiki, eta horrela ez da, orduan, nolabaiteko graduazio hori dago, pixka bat, ahoskotasunean, lantzean, eta bat. Lehenengoan geratuta bere, dinotolan ahosgorako irakurketa, dramatizatua, irakurketa esanguratsua, nik uste dut, ja, zer lortu nigula. Bigarrena pasatuta, da, giboi bati, testu bati jarraituz, pizkat, hitz egitea oso ona. Eta hirugarrena, bere esperientzia nenuen lortu horretara eta, baina hirugarrena lortuko bagero, zer esanik ez, ezta? Eta hau da pixkat korrika batean azaldu behar duena, ez dakit interesgarri izan den, galderak deko zuen, zeo zer, edo... Bestela kastu izan edo